Istorioak behar dira literatura egiteko, handiak edo txikiak, forma, kolore eta garaiera ezberdinekoak. Eta hori guztia kontatzeko lengoaia bat, irakurlearengana iristeko bide bat. Irene Arraratsek itzuli duen Persepolis liburuarena, emakume baten autobiografiaren kontakizuna da, haren idazlearena, eta muina askatasuna. Komikia, eleberri grafikoa, Persepolis liburua dela, esan duzu, ez da liburutzat. Liburu deitzen diot, generikoagoa dalako eta naiz hasiko. Ematen du komiki izan da, kategoria gutxiagokoa dela, liburua da. Literatura? Nire ustez, bai. Nire ustez, hainbeste esaten duen liburu batek, obra batek, hitzen eta irudien bitartez, hori ez baldin bada literatura bat da izango, baina den hori asko gustatzen zait eta uste dut oso baliagarria dela. Berri egunkariko euskara arduraduna zara, Irene? Bai. Badauk ardura, berez, zer egin horrek? Bai. Itzultzailea be, bai? Bai. Bestelako lan batetik zatoz, Simon de Beauvoirren bigarren sexua ikaragarria bi tomotan itzulita, sekulako lana izan zen ura, 8 urte pasatu nituen. Itzultzen. Berriako lanarekin bateratuta, aizialdian egiten nuen, eta orduan horrela luzatu gintzen asko, baina, sekulako zera du, arek ere. Ua bukatu eta esan urrena, labur-laburra izango da. Ez oso laburra ez da izan, baina, komikia izanik, bestelako formatu bat. Guztiz, diferentea, alde guztietatik. Eta hori, obra bera asko gustatzen zitzaidanez, niretzako enkargua, goxoki batez, baina itzultzaile moduan, zoragarria izan da, espero dut jendeak nik bezain ondo pasatzea gutxienez. Eta nik oso ondo pasatu dut, eta modua eman dit lantzeko, beste registro batzuk eta beste gotza batzuk, eta hori, zoragarria izan da niretzako. Ateatzeko, normalean, ez dutzen nahuen korse horretatik, ez? Historioak kontatuta, historia kontatuko dugu, eta historiara begirada jarriko diegu liburuaren bitartez, bazara, historialaria? Bai, historia ikasi nun, eta, naiz eta horretan naizen aritu sekula, joeratxoa badut, eta, nire irakurketetan eta beti dago historia hor, eta filosofia ere bai, eta, uste dut, atzotan iruditzen zaigu oso gauza ez dakit akademikoak direla, baina ez, hori da gure bizitza eta inguruan daukaguna ulertzeko, gako batzuk hor daude. Orduan, interesatzen zait, eta liburu honek dena batzen du. Emakumeen egoera, patriarkatuak, hemengoak eta hangoak, Europakoa eta mundu musulmanekoa, arrazakeria, gauza asko nazten dira. Martin Ugalde Parkera etorri gara, zegoen lantokia beberton. Hala da. Norbatuko zaigu, gero, elkarrezketara, Irene? Gero, Famari Larraste etorriko da. Berak eskaini zian hau itzultzeko, eta eskerrak eman nahi dizkinet, elkarrekoi alako liburu bat oparitu digutelako euskaldu nahi. Eta bera elkarreko kultura eta komunikazio arloko arduraduna da, eta horretik gomidatu dut, baina gainera aspaldiko laguna eta literatura zale porrokatu ere bada. Zuzendariarekin egon naiz gaur. Esan dit oraingo honetan ez duela parte eman. Dena dela kontuan harturik zure izaera eta izan duzun eziera, uste dugu hobe dela zuk Irandik alde egitea. Irene, esan dezakegu pertsonala politikoa dela. Toki askotan, liburu askotan, nabarmena da hori, eta hemen ere bai. Hemen hau novela autobiografiko bada, baina hor gurutzatzen dira personaiaren beraren bizitza eta bere ingurukoena, familikoena eta lagunena eta historia eta geopolitika eta dena txirikordatzen da. Nire ustez batasun harrigarriz, ze ez dago fortzatua, historiari egiten zaizkion erreferentziak eta ez daude behartuta.
historiak berak eskatzen du aipatzea, eta berari gertatzen zaizkion gauza guztia politikoak dira, azken batean. Eta oso garbi ikusten da, ze historiaren zalapartak eramaten du ume bat, 10 urteko ume bat, ara eta ona, eta eragiten dio bizitzan erabat. Eta 10 urteko ume bat bestik ez da. Bai, personala politikoa da. Ze gaurkotasun daukan, liburuak? Bai. Urteak da, irakurri genuena, Bai. bere sasoien, mundu mailako arrakasta bat alako, eta ikusten da, kaleratzen jarraitzen dan liburu bat, baina gero, urtietara, ze gaurkotasun daukan? Bai. Lau ataletan banatuta argitaratu zen. Lehendabizikoa 2000 urtean atera zuen, eta azkenekoa 2003 urtean. Gero filma egin zuten, askok izango dute gogoan, 2007 urtean. Beraz, 21 urte pasatu dira, eta guretzako bada asko tangoak esaten zuen 20 urte ez zirela ezer, eta ikusten dugu historian eta gaur egungo egoera politikoan eta geopolitikoan ere ez dela inbeste. Ze berak hor kontatzen ditun gauza asko dira gaur egungo egoeraren ernamuina, beretza bai umea zalako, baina historia kontinuum bada, ez? Bai, eta jarraipen horiek, masamini datorki guzti burura, eta zapia ondo jarri, irakurtzen dugun bakoitzean, ze gaurkotasun hartzen duen guztiak, irango, iraultza sortu dena bebai, emakume horren, neskatil horren, inguruen bebai, ze gaurkotasun danak. Bai. Historia hasten da, bera ume txikila da, 10 urte ditu, eta garaia, Iranen, eta garai hartan, enperadore bat edo daukate, Xa izenekoa, hango enperadore jola ditzen diete, Xa Persiakoa, eta, diktadore bada, baina mendebaldeko potentzien mende edo pixka bat zerbitzuan dagona, ez? Eta hor iraultza bat pizten da, jende diferente askoren esperantza ere pizten da, Errepublika Demokratiko bat iritsiko ote dan. Eta hori iritsi beharrean, historiak alako paradojak ditu zer iritsiko eta Errepublika Islamiko bat. Eta Errepublika Islamiko bat esateak ez du esan nahi. Musulmana direla sinesmenez eta kitxo, esan nahi dute gizartea dana gobernatuko dutela islamaren dogmen eta arauen arabera. Hemen, oan dela ezain beste Eliza Katolikoak egiten zuena, hantxe. Eta horrek esan nahi du, horrela hasten da, lehenengo kapitulotxoa, zapia da, eta horrela hasten da. Ume bat, ume normal bat, bizia eta bizizalea, eta jostatzen ibili nahi duna, eta sekulako jakimina daukana, egun batetik bestera esaten diote, berak kalera juteko pañoloa jantzi behar dula, zapia, hau beloa, nahi esan bezala. Eta horren atzetik etorriko da, zapia, musika ezin entzuna, alkola ere ez, neskak eta mutilak elkarrekin ezin egotea, eta bar. Bi emakume, azalien, bat gazti haue, besti ezarra haue, bera izango da, Margi izango da, eta pronostiko guztien kontra, nien nahielako bape ume protagonistak eta dituen historioen zale, pronostiko guztien kontra, ze gustora irakurtzen den umetako atal hori. Ze ondo irudikatuta dagoen hau. Zoragarria da, lehenengo atala, berak 10 urte ditueneko hori, niretzako, dena gustatzen zaitasi eta buka, baina lehenengoa benetan zoragarria da. Zergatik, umearen begiradaz kontatuta dagoelako. Eta orduan dauka umorea, baina umorea xaloa da, baina aldi berean inteligentea da. Ez da, umeekin bakizu batzutan inoxo moduan edo jartzen ditugu, irudikatzen ditugu, helduok, edo oso jakintxu egileak. Ez zinezgarri egiten zaizkigu jakintxuak direlako. Hori da. Baina ume hau, benetan jakin handia dauka, baina iten ditun galderak, iten ditun gogoetatxoak, edo dazkan erantzunak benetakoak dira. Edozein umeek izan dezakena beti harrigarri. Ze umeek beti harritzen gaituzte. Baina nik uste bere begirada hori oso polita da. Ironia hori? Bai, baina ez da mingarria da. Ironia ez mingarria.
sarkasmora ez da iristen. Gaur irakurri kanon elkarrizketa bat, eta beldurrez ibiltzen dela ironiarekin gaur egun, sarkasmoraino iritsikote den. Hemen esate baterako uste dut hori ez dela gertatzen. Eta orduan, bere begirada irudimentsu eta xalo horrekin, munduari begiratzen dio, azalean agertzen den bezala, horregatik agertzen da, bera txikitan dena begi hola zabalik munduari begira, eta orduan, hor gertatzen diren, eta berak adibide bat jartzearren, Jainkoarekin sekulako solasaldiak ditu, ez? Eta jartzen ditu elkarrekin, asko letzen dut, jartzen ditu elkarrekin, igual Jainkoa eta Descartes, edo Jainkoa eta Marx. Eta elkarrekin jartzen ditu aurrez aurre, eta ume baten xalotasunez indako goetatxo txiki hoie benetan, jendeari nik uste irakurleari parre egin arazten diotela, eta pentsarazi ere bai, zer pentsa ere ematen dula. Gomendatzen ditudan hiru liburuak nafarrak dira, egile nafarrenak dira, nafarrak eta gazteak. Lehenengo liburua Beatriz Txibiterena da, zeozer gaizki doa du izenburua, zeozer gaizki doalako gure eta naturaren harremanaren artean. Eta berak esaten duen bezala, ekoansietatea jotako liburu bat, edo idatzitako liburu bat da. Nolabait hiltzear dagoen mundu edo planeta batentza soinu banda bezala definitzen du liburua. Baina liburua oso alaia da, oso gertukoa eta oso zuzena. Poema intimoz eta gogoetaz beteta dago. Oso poesia gertukoa denon eskura. Beatriz Txibiterena. Bigarren liburua Sortaldekoak. Edoi Etxarte nafarra ere idatzia. Edoi Etxartek nahazten ditu liburu honetan bizipen pertsonalak eta bizipen kolektiboak. Oso modu txintxoan nahazten ditu bere egunerokoa, bere familia, bikotearekiko harremanak, eta baita kontzientzia kolektiboari egiten dion gorazarrea. Nahazteko modu hori, atzokoa, gaurkoa, umea, heldua, hiria, herria, pertsonala dena eta kolektiboa dena oso modu txintxoan gainera azalduta eta adirazita oso estimatzekoa da. Liburua sorpresa ederra izan da. Eta hirugarren liburua poema liburu bat da, poema liburu bat izenburua duena. Azaritik berretatik egilearen umorea azalduz. Angel Erro Burlatarra poeta handia da. Oso azkarra eta bizia, perspektiba berezi bat beti eskaintzen duena. Bere gaiak betikoak izan arren, maitasuna, desioa, literatura bera, poetaren lekua, beti hartzen du gu ez gauden leku batetik bezala ikuspegi berezia eta bizi bat. Nire ustez amari eskainitako poemak hunkigarri apartak dira. Antologia batean sartzeko modukoak. Eta holaxe, Beatriz Txibitek esaten duen bezala, benetan poesiaren helburuetako bat baldin bada, denok sentitzen ditugun beldurretan bakarrik ez egotea, nire ustez liburu hauek konpainia handia egingo digute. Gero, esan duguna, gerra bat ere biziko dute, Karo, 80ko hamarkada hasiera hori, Iran-Irak, adin bat daukagunok, bakoitzak bere adinetik eta bere ikuspuntutik gogoratzen dugu hori guztia. Saddam Hussein, ez da, zema buelta eman zituen gero, 80ko hamarkadan beste, gongo dalako beste gerra bat, 2003an gertatu zena gertatu arte, hori guztia ere kontatuko da, eta pentsatzen hau naiz, Irene, eskerrak komikia den. Ulertzen aran, deskripziorik ez da egin behar, irudibidez dator, ume baten ikuspuntutik bebai, gordintasun hori kentzen diolako, baina ze gordina dan kontatzen digu, gerra, torturak, represio eta bar, baina komiki formatuan, badator eta irakurtzen dugu, eta ulertzen dugu bestera batera, ez da? Eramangarria egiten zaigu, kontatzeko moduagatik seguruna, baina oso gauza latza kontatzen dira. Bombardaketak, torturak, heriotza, martirioa edo deitzen diotena. Hau da, mutikoak 16 urterekin gerrara bidaltzea. Zergatik? Atik, hori tokatzen dalako. Eta
Hori guztia, guretzako, ez da historia bere begiradatik, baizik eta bizipena. Eta hori nola gertatzen da ume baten begiradan eta gordina, baina aldi berean bera ez da jabetzen erabat ze gertatzen ari da. Bere bizitza da. Eta orduan, claro, kolpea hemen eta kolpea han, eta gauza batzuk ez daki oso ondo nola ulertu tortura, oso txikitatik torturatuak eta aldamenean ditu. Eta bere jarrera zein da, kasi postu egiten da. Jakiten dunean oso bat torturatu intzotela, zergatik modua ematen diolako arro egoteko. Baina aldi berean txundituta eta jota geratzen da, berak etxean ikusitako gauza bat, lisaburdina, plantxa, eguneroko tresna normal bat enteratzen danean, hori erabiltzen dela, jendea torturatzeko, zur eta lur geratzen da, eta eragiten dio gainera. Irakurle moduan, esaten dut, marrazkiek eta irudiek badaukate indar hori, begira bailtz, baina testua irakurri nahi dugu bai. Batzutan, marrazkiek hartzen dutelako indar gehiago, eta testuak ez horren beste batzutan irakurtzen gabiltzen marrazkiek kasu egin barik, badago hemen 50-50 bat. Bai, nire ustez nahiko ondo orekatuta dago. Berak, satrapik, arte ederrak ikasi zitun, Teranen, bueltatu zanean, Bienan egon da gero, eta, marrazkilari oso ona da, eta testuak eta hitzak eta kontaera, niretzako kontaera aparta dauka, oso kontalari ona da, bai hitzez eta bai irudiz. Eta gero gainera, badaki bi lenguaia horiek edo uztartzen, ezta? Eta zuk esan desun bezala, batzutan badaude orrialdeak, igual marrazki batek dena hartzen du, orrialde guztia hartzen du, eta ia ez dago hitzik. Eta beste batzutan, esplikazio luzeagoak daude, ezta? Baina oso ondo orekatzen du dena. Eta gaina, nola esango nukenik, intelektualismorik ere ez dago. Hitz arraroak ulertzen ez ditugunak, edo filosofian oso jantzita ez balima gaude, edo geopolitikan oso jantzita ez balima gaude, ulertuko ez dugun hitzik ez dago. Dena dago, klaro, historia azten danean 10 urte ditu eta bukatzen danean 15, ezta? Eta orduan, bere hitzekin kontatuta dago, edo beste personaje bat. Baina gehiago nahi badugu baditu, geruza batzuk, entretenitzeko eta gehiago buruari eragiteko. Zein da liburuaren, arrakastaren giltza pertsonaia hori izango da, familia hori gertakaria esan dugulako, Iranen hasiko da, Bienara joango da, bueltatuko da etxera, herri minez eta Europako ametsa zapuztuta, barriro behalde egin beharko du, baina ze ondo babestuta etxeko ingurukoak ze pertsonaia ederrak danak. Asko, pertsonaia asko daude, batzuk sartu irten askarrak egite itxuste, eta alere, kariño hartzen diezu, ezta? Ez dakit zein dan, jakingo banu egingo nuke bilar beste bat orakoa, beste historia batekin. Baina nik esango nuke, irakurle moduan, ni harrapatzen hau umoreak, umore xaloak, baina iruditzen zait ambizioa daukala gauza benetan sakonak kontatzeko, baina soberakinak enduta, esan nahi dut, itzontzikeriak enduta, edo nork ulertzeko moduan, eta umorea beti. Gogoetatxo bat ere badago liburuan bertan, bere txikitako lagun bat gerran zaurituta oso gaizki geratu da, falta zaio beso bat, hanka, ez dakiz zer, oso gaizki dago, eta harekin daukan solasaldi batean azkenean umorea hitz egiten dute, eta uste, parregarria dela dena, eta aldi berean usten dizula hor gero, ez dakit, argia itzeltzen desunean edo autobus hartzen desunean, igual etortzen zaizula jo, eta buelta batzuk ematen dizkiazula. Bizitza, igual? Bai, nik uste kontraste handia daudela, desilusio handiak ere bai, lehen esan dezu ametsak zapuztu, eta nik uste desilusio, dijoala gure Margi gaixoa, lehenengo jainkoarekin, gero iraultzarekin, gero europarrekin.
Flauberten Bubak eta Pekixe. Eta hor da nolabait bi pertsonaia nagusi dira, zientzia ikasi nahi dutenak, eta zientziaren sineskerien burla sano bada, naiz eta 19. mendekoa izan. Klasean irakurri nuen liburu bat da Isabel Allenderen La Casa de los Espíritus, baina azkenean asko gustatu zitzaidan daukan realismo magiko horregatik. Ez nik, ez irakurleak, irakurle finak, programa honen ikusleak, hain liburu txikia da, Chris Taylorren Paradero Desconocido edo ez ezaguna albide honetan, bizi dugun mundua oso ondo deskribatzen du, 10 orrialdetan, foliotan, liburu txiki-txikia da, genero epistolarra, bi lagunen arteko gutuntrukea, oso ondo deskribatzen du bizi dugun mundua. Zerbait, ezin dezaket esan zer, pasatuko da. Lider bat agertu da. Etxipena pikutara botatzeak, sarritan bide burugabeak hartzera bultzatzen gaitu. Juan Mari Larrarte, enkargua, elkarrek egindako enkargua, Ireneri, liburu hau. Hala da. Geuri ere, kanpotik etorri zitzaigun, liburua bera argitaratzeko aukera, eta gustatu zitzaigun, esan zen nire zaila gustatzen, ezagutzen genuen lehendik Persepolis, gustatu, eta Irenekin jarri ginen harremanetan, pentsatu gustu hartuko zuela, baita hartu bere. Oso gustora lehendikan esaltzen nuen, eta niretzako gozatu galanta izan da, eta eskerrak eman behar dizkizut zuri, eta elkarri, gozoki bat. Eta etorri zaren lanetatik, Irenez ezberdina? Guztiz. Alde horretatik niretzako izan da, asko gozatu dut, aukera eman dit erregistro baino gehiago lantzeko, ahoskotasuna lantzeko, nik lehendik edo berrian lanean edo bigarren sexua itzultzen, eta nahiko gauza formalak eta itzuli edo landu izan ditut, eta hemen berriz, bestelako registroak sartu nitzaken eta pentsatu hortan nola egin, gainera komiki bat izan da, arintasuna nire ustez are importanteagoa zen, gero gainera neukan muga, muga bunbuluetan lan egin beharra, eta orduan ez du balioa, hau hola taula oso ederki geratzen zait, baina kabitzen zaizu dakasun bunbuluan, eta hola lan egin. Horrela lan egin duzuna, adierazi duzu, bunbuluetan zuzenien. Bai, artxiboan, irudiak ikusten nituen, eta testua hortxe sartu behar nun. Eta netzako benetan oso ederra izan da, itanoa sartu ez sartu, noiz. Aukera eman dit, holako gauzetan pentsatzeko eta nahi nun jendeak hartzea eta inork ez esatea, hau ezin da, ez da hola esaten. Hor, agertzen den guztia uste dut, hala esaten dela, ez naiz esaten ari euskaldun guztiek hola esaten duteni, baina toki batzutan edo euskera batzutan hori posible da. Bizitzan barrena begiak zabalik ibiltzen saiatzen den herritar bat. Egia da, ibiltze horretan literatura bide lagun duela. Egungo izartean kanpoko estimuluen eraginaren langa hain goian dagoen bolada honetan, nik uste dut barruko arnasa luzeko egarria piztea zein betetzea nahikoa zaila gertatzen zaigula egun. Nik txikitarik ikasi dut jateko gauzekin ez dela jolasten, beraz narrazio liburu bat aipatu beharrean saiakera bat aipatuko dut orain honetan. Azken bolada honetan eta azken urtean arrakasta edo edapen zabala lortu duena. Eta bada Mandamentu hipermodernoak, Inigo Martinez Peñaren liburua. Nik mugatuko dut galdera zabala da, ezta? Literatura munduari lotuko natzaio, eta nik esan nahi dut batzuetan hizkuntza baldosa bat balitz bezala erabiltzen dugula, ezta? Eta ez gara usartzen, ez da tolezdurarik niminore egiten traskatuko zaigun beldurrez. Niretzat literatura egiten duanean behintzat, literatura ore bada, ore egiteko jakina, nahitezko osagai batzuk erabili behar du, baina norberak ere bereak erantzun diezaizkioke, eta aldi berean ore hori malgua da eta forma eman bertzaio. Baina hirugarren pauso bat ere bete behar dugu, ore hori labean ere sartu behar da, eta labean gehiago ala gutxiago eros dezakegu
edo gehiago edo gutxiago txigortu azala. Nik uste dut hori falta zaigula batzuetan, estandarizatzeragoa zela eta hizkuntza hori moduan erabile berrean, baldosa moduan erabiltzen dugula. Metodo bat ez, baina begira, duela 2 aste edo ikarrez zenbait etorri zaizkidan, ingelesaregen ari ziren, eta jo, Josu, txikitari gari naiz ingleseko partikularetan eta 17-18 urteko ikapeak, Jo, eta oraindik ez dut ulertzen, abesti bat ez du beste ulertzen. Beraz, metodo bat aipatzea gehiagin litzateke baina bi irizpide. Batanik esan duguna, hizkuntza bat ikasten dugu jarrera aktiboa dugunean, claro. Oda, batzuetan uste dugu, ez dakit, hiztegia, joskera, sapideak eta larruazalaren poroetatik burmuinera zuzenan iristen direla, ez jarrera aktiboa behar da. Eta gero bigarren kontu bat, eta euskarri dagokionez, baina beste hizkuntza batzuetan ere bai, kazein da, euskaraz bizi direnei aditzea, entzutea. Argitaletxegoa. Bueno, nik galdera hau egundu ez diot neure buruari egin. Niretza galdera da zertarako idazten dudan. Nik idazten hasi baino lehen neure buruari galdetzen diot, hau da, zertarako idaziko duzu. Nire lanetako bakoitza zer da, bada gai jakin baten inguruko arakatze literarioa, arakatzeak molde ezberdintakoak eta mota ezberdintakoak izan daitezkeelako. Eta norentzat galdera argitaletxeko entzat uste dut. Eta begira, abagunea bariatu nahi dut, uste dudako ez dakidala jabetzen garen argitaletxek zer nolako lana, euskal argitaletxek, zer nolako lana egin duten eta egiten ari diren euskal kulturaren alde oroa eta euskal literaturaren alde bereziki. Eta onartuko didazue gaurko honetan duela gutxi zendu den Jorge Jimenez editorea gogoratzea. Guzti eskerrona adierazteko. Ze gaurkotasun, esaten gabiltze bai bat eta bai bestie gaurkotasunien aritutakoek, egunkari baten aritutakoek, ze gaurkotasun daukan liburuek, eta esaten egon garana, albistekin eta gaurkotasunarekin alderatuta, bestelako, testuinguru batzuk eta ametxerako tarte batzuk uzten dituena. Zergaitik Persepolis bai euskarara ekarri? Merezi duelako. Nik uste badaudela, segurazki euskarara zer ekarriko duen pertsatzen azten ganean, aztegia betiko klasikoetan pentsatzen, ez? Baina badaude horrelako liburuak, eta zorionez azkenaldi honetan batzuk argitaratzen ari dira, komiki izan daitezkenak edo erresago irakurtzeko. Komatxo hortan jarri behar da beti hori ere, nik uste buelta asko emateko aukera ematen duela liburu honek, zer pentsatu handia ematen duela, baina beste modu bateko liburua dira, eta uste euskarak horiek ere behar dituela. Euskarak registro guztiak behar ditu. Eta registro guztiak behar dituen horretan Persepolis bezalako liburu bat, goxoki bada. Bai, eta zori txarrez dago, dauka egunerokoa tasun handia, garko tasun handia, hobeto esan da. 20 urte pasatu dira, baina Iranen dagoen egoera hor gertatzen den eta kontatzen den guztiaren ondorio zuzena da. Eta Palestinan eta oroar ekialde hurbilean gertatzen den guztia. Lehen ez dugu aipatu, baina aita, Marjanen aitak batzutan oso gizon, ez dakit, zuhurra eta alaia eta alakoa da, baina batzutan egiten ditu zea batzuk gogoeta geopolitiko batzuk gerrari buruz esatu baterako. Azalpenak umeari. Bai, azalpena, umeari azaltzen nahi zaio ze gertatu dan bere herrian, ez? Eta orduan denok ulertzen dugu, eta askotan gainerakoak, sobrante egoten dira. Eta kasu honetan irakurlea ume izan daitekela, ez dakigu ez herrialdeari buruz, eta umeari emandako azalpen historikoiek ze ondo sartzen diren, eta ze errez. Eta gaurkotasun hori, esango nuke, Europaren gainean egiten duen irakurketa ere, ez dut uste oso asko aldentzen denik, ez? Osea, berak erakusten duen Europa hori, berak Irandik etorri eta Europan topatzen duen hori, gaur egun uste berdintxua dela. Ez nuke asko aldatuko. Idazlea Roberto Santiago da. Txikitan futbolean jokatzen aritzen zen. Baina ez zuen etorkizun handirik azkenean utzi eta futbolezko liburuak idazten hasi zen. Ilustratzailea aldiz Enrique Lorenzo da. Eta Roberto Santiago bezala txikitan futbolean jokatzen aritzen zen. Baina azkenean liburuak
margotzen bukatu zuen. Pakete bere futbol taldeko lagunekin batera ligaz jaisteko arriskoan dago. Eta gutxi baliz bezala partidetan arbitroak lo geratzen ari dira. Eta nola jokatu partidu bat arbitrorik gabe? Zaila da, ezta? Beraz, Pakete bere lagunekin batera kasua ikertu egin beharko dute. Liburu hau oso interesgarria da, eta irakurtzen duzun bitartean jakinbehira piztu egiten zaizu. Eta irakurtzeko gogo handiagoak sortzen zaizkizu. Eta pixkanaka liburua bukatu egiten duzu. Gainera, liburu honek kolekzio handi bat daka. Eta irakurtzen jarraitu nahi baduzu, beste liburu bat hartu dezakezu, eta ondo pasatzen jarraitu dezakezu. Beraz, badakizu. Irakurtzea gustatzen bazaizu, liburutegira joan zaitez, eta irakurri! Sentsazio unibertsal gainera, euskaldun moduan ere, behin da berriz egin duguna, noski bakoitzak bere begiekin irakurtzen duelako guztia, momentu baten, eta buruz nabil bai, ezta? Askatasun, nahi hori, zenbat borroka egiten duten, iristen da momentu bat, zapalduta geunden, baina ezin, gehiago aurregin, eta onartu, ezta? Askotan egiten dugulako gogo eta gaur arte, zer gertatzen da orain, lan asko egin dugula orain arte, eta orain egonien gauz, nabil esaten zenbat puntu, bakoitzak bere begietatik, eta euskaldun moduen zenbat heldu leku. Hori aipatu dezula, gogora datorkit hori sarri nendiarena anizaniko naiz, eske kontatzen ditun gauz asko. Hemen ere gertatu dira eta bakigu, eta ez, atzo gertatu dira. Eta hain itzultzen nahi nintzela personaje bat kartzelan dago, eta badaki urrengo egunean edo esekutatuko dutela, eta orduan bisitan juten zaio bere neskalaguna. Eta momentu batean esaten dio, guatzen zate lau asetarekin, goiz eder hontan erail behar nabe. Benetan, kasi gauza bera esaten dio. Eta itzultzen nahi nintzela pentsatu nuen, eske jarri beharko nuke, nintzen hausartu, baina erail behar naute jarri nuen. Eske gauza bera esan, esaldia kasi, goiza ederra dan edo ez dakigu hemen, baina gauza berbera. Tarte eder hori hartu ez da, Juan Mari irakurri, gogo eta egin da gaure buruarekin. Bai, ala da. Kokatzeko. Bai. Esan duzu bezala, nik uste munduko edozein partetan segurazki irakurte daiteke liburu hau hurbiltasunetik eta urrutasunetik. Urrutasunetik pentsatuaz Iranen dagoen zerbait da, baina hurbiltasunetik pixkat pausatzen zeanean eta begiratzen zuen esatezula, agian ere ingurua ere antzekoa da. Antzeko gauza gertatzen dira edo antzeko errealitateak topatu ditzakegu, ez? Sentimentu unibertsal horiek nork ez du maitea mumuna. Bai. Karo. Danok daukagu. Norentzat izango da liburua? Nuke jakingo esaten publiko jakin batentza denik. Uste edo norke erraz eta gustori irakurtzeko moduko liburua dela. Bai gazteak, bai helduagoak, bai bizipen bat izan dutenak, bai mundura ateratzen ari dianak. Uste edo zeinek irakaspen ederra atera dezakela liburu honetatik. Nik edo nori gomendatuko nioke? Persepolis nik uste alde horretatik, bere alde honetako badala, edonor unkitzen duela eta harrapatzen duela, edo umoreagatik, edo ez dakit, unkigarria dalako, edo bai, ez dakit alde horretatik, historia universalak hori dute, ez da? Horregatik dira universalak, ez? Claro, eta klasiko aipatu dezu, nire ustez klasiko moderno bada. Hemendikan ez dakitzen bat urtetara, gu egongo gara beste munduan, baina hemendikan Persepolis horre egongo da. Ez dakit, nizer dakit, nola da, monstru hau. Frankenstein existitzen den bezala, gugana iritsi da, pentsatzen bat urte ditu. Baina uste Persepolis iraungo dula. Mota askotariko pertsonaiak badaude ere, emakumezkoak dira batez ere ondoan dituenak Bernadetta protagonistak. Haien errelatoei esker osatuko du irakurleak familia eta etxearen istorioa, 5 mende atzera, Joanak deabruarekin paktu bat egin zuenean hasitakoa. Liburu honek egilaren 21. mendeko uzta poetikoa jasotzen du, bizitako egoeretatik edo haiek sustatutako begiradetatik sortuak. Espazioa, tokia eta denbora hilkatzen dituena.
Editorearen esanetan, artifiziorik gabeko poetika darabil, beti ere, dezepzioaren bazterretik idatzia. Egileak kazetaritza kronika darabil Saharako historia kontatzeko. Kolonialismo frankistaren garaitik fronte polisarioaren sorrerara, Marokoren okupaziotik gaur egungo gerrara, herri batek bere nortasunari eusteko egindako borroka jasoaz, istorio eta testigantza txikien bidez. Imaginatzen duzu ez izango litzateken euskal kultura eta euskal literatura, esate baterako Shakespeare euskalduna izan balitz eta euskeraz idatzi izan balu, edo Mary Shelley, edo Herman Melville, edo J.K. Rowling. Historiak ez digu horretarako aukerarik eman, eta iragana ezin da aldatu, baina oraina bai. Eta mirari txiki eta eder horri horratzen du itzulpenak. Historia etsaiaren kontra jarduteko modua, historia etsai hori iraultzeko modua ematen digu itzulpen gintzak. Esate baterako gogoan dut Borgesen poema batek nola dioen, poema poza izenekoa da, eta honela dio. Ezerrez, zarrik eguzkipean. Dena lehen aldiz gertatzen da, molde eternal batean. Nire hitzak irakurtzen dituena, nire hitzak sortzen ari da.